bazen itsasoratuko den flotillari Euskal Herritik ere babesa ematea, babes hori irudikatzea. Bildu dugun ordezkaritza bada ere flotillan bertan dagoen aniztasun horren isla. Azkenean bagatozen kideak, bagara, bakoitza bere kolektibokoa, bakoitza bere hildo ideologikokoa, eta gero baita jatorri ezberdinetakoak. Israel, Palestina askatu! Boikot! Israel, Palestina askatu! Boikot! Israel, Palestina askatu! Jarraitu behar dugu egunero Palestinan gertatzen ari den genozidio eta sarraskia deitoratzen eta denuntziatzen. Horrek ez dauka etenik, beraz hori da lehenengo helburua hemen egoteko, eta bigarren helburua bada flotillari berari babesa ematea. Flotilla gaur aterako da Bartzelonatik, 70 barkuz osatua eta 1000 pertsonatik gora ere parte hartuko dute bertan. Azpimarratu, 10 bat pertsona horietatik Euskal Herritarrak direla, eta eure danoi, baina eurei bereziki besarkada bat eman nahi diegu. Pero todavía hay otra Europa, pequeña, empeñada, terca, la que no tiene bandera ni himno, pero sí conciencia y humanidad. La Europa de los trabajadores, los maestros, los pescadores, los estudiantes, los médicos. La de los que actúan sin pedir permiso, sin cámaras, sin sueldos, sin escudos. Niretzako izan da dena berria. Orain dela 2 aste eta piko iritsi nintzen flotillara eta egon gara lanian a tope. Iritsi nintzen pixko mekaniko bezala laguntzera gasoia garbitzen eta elektrizidade gauzak eta orduan ez dut denbora asko izan gauza askotaz enteratzeko. Nire lana izan da dena konponketak egin eta barkoak prestatu. Baina oso pozik. Nik ulertzen dudan bezala nire lana da barkoa, niri tokatu zaidan barkoa eraman behar dudan lekura jendea ahalik eta ongien sentiaraziz eta barkoa ahalik eta hobekin eramin eta konponketa, ondatzen diren gauzak konpondu. Hengo testuinguruan jarraitzen dugu genozidioa salatu nahi dugu, jarraitzen duela. Setio apurtzea, ez? Eta, gorputza eta bihotza jartzeko prest gaude. Gure gobernuek erantzun betemon behar dabiela. Eta erantzun emoteko denuntzize propioak egin behar dute. Eta guk prest gauz mobitzeko eta zuteko asedio hori apurtzen eta genozidioa denuntzizeten, bai, pentsatzen dugu erreze mobitu behar dela, beharrezko dela mobitzea, ezta? Gure segurtasuna dago kanpoko jendearen baitan. Joango ginagu bakarrik 40 barku aruntza izango zen oso arriskutsua eta segituko izaten oso arriskutsua, baina dagoen laguntza eta apoio guztiari esker sentitzen ez asko segurago eta eskertzen dut honitz izan dugun babes osoa. Boikot!